Bueno, orain ikusiko ditugu ariketa batzuk, bale? Bai izendatzeko eta bai formulatzeko erradikalak pizka bat praktikatzeko, bale? Aipatu dugun teoria guztiarekin, pues bueno, 3 adibide izendatzeko eta 2 formulatzeko. Bale, orduan, lehenengo gauza da kate nagusiak ezartzea, bale? Egin ditugun edo lehen aipatu ditugun irizpidekin. Lehenengoan, lotura bikoitzak eta hirukoitzak kate nagusiaren barne. Bale, pues horrela baukagu. Bale. Eta, venga, bigarren kasuan, kate nagusia baita ere sartzeko, hori betetzeko, kate nagusia hau izan behar da. Bale, lotura bikoitzak, kasu honetan bikoitza bakarri dauzkagulako, kate nagusiaren barne egoteko. Eta azkena, bueno, pues lotura hirukoitzak kate nagusiaren barne, eta hori kontutan hartuta katerik luzeena. Vale? Bueno, pues horrela dauzkagu kate nagusiak ezarrita. Orain markatuko ditugu erradikalak. Kate guztietan. Listo, eta izendatuko ditugu pues lehenengo erradikalak, bale? Lehenengo kasuan, metil, hau 3 karbono, eta orduan prop da urrizkia, eta txizkia pues erradikala denez hil. Eta hemen metil, eta etil. Bale? Eta orain, kate nagusietan zenbakituko ditugu karbonoak, hemen lehenengo konposatuan, hasi behar gara eskumatik, lehenago aurkitzen dugulako lotura eskumatik, bale? Pentsatu, hemen agian zalantza sortzen zaizue. Zergatik, eskerretik hasten banaiz lehenago aurkitzen dute erradikala, baina eskuinetik hasten banaiz lehenago aurkitzen du lotura. Zer dauka garrantzi gehiago? Lotura, bale? Lehentasuna dauka beti lotura. Bai, orduan, beti lehenago aurkitzea, lotura. Loturarik ez badago ja begiratzea ditugu erradikalak, baina printzipioz begiratu behar dugun lehenengo gauza, loturak, bale? Orain arte ikusi dugun bezala. Bale? Eta behin hau ja jakinda, nola zenbakitu, bakarri da aipatzea ikusten duguna. Orduan, kasu honetan, zer daukagu? Pues 5. karbonoan, 5, metil, X, 3, N, 1, inoa, bale? Gogoratu, lotura bikoitzak eta hirukoitzak nahastuta daudenean, alfabetikoki ordenatzen ditugu. Orduan, lotura bikoitza N eta hirukoitza IN, beraz, N beti lehenengo. Bale, bigarren kasuan. Kate nagusian dauden karbonoak zenbakitzeko. Bueno, eskerretik hasten bagara, lotura bikoitza lehenengoan. Eta bestea 3. karbonoan. Eta behetik hasten bagara, gauza bera, lehenengo karbonoa lotura bikoitz bat, bestea 3. Orduan ja begiratzen dugu non dagoen erradikala. Vale? Berdina denez loturaren arabera, pues bueno, egingo dugu jaber erradikalaren arabera. Ezkerretik hasten bagara erradikala badago 3. karbonoan. Betik hasten bagara 2. karbonoan. Zein aukeratuko dugu? Pues hori, 2. karbonoan egotea. Vale? Vale. Eta orduan ja bauko guztia. 2. karbonoan badago propil bat, 2 propil, buta, 2 lau dienoa. Gogoratu, hau jartzen da 2 konsonante hauek jarraian ez egoteko, bale? Berdin dio zenbakiak egote ardian, baina 2 konsonante jarraian ezinezkoa da, eta orduan hori jartzen dugu. Hau da, di, tri, tetra edo aurrizki horiek erabiliko baitugu, ja zuzenean jarria. Bale, eta azken adibidea. Nondik hasiko gara? Pues beti lotura gertuago izateko, orduan hemendik, eskumatik. Vale. Eta orain ja daukagun guztia. Etil eta metil, bi dauzkagu. Alfabetikoki ordenatu behar dugunez, lehenengo etil agertu behar da. 4, etil, 6, metil, hept, 1, inoa. Horrela ja dauzkagu 3 izendatuta. Eta honekin, pues nada, amaitzen dugu bideoa. Eta hurrengora arte.
Bueno, eta ariketa atal honekin amaitzeko, pues kontrakoa, bale? Formulatzea, hau da, izena ematen digute eta formula adirazi behar dugu. Orduan, lehenengo gauza zeingo dugu, fijatzea beti, edo kontutan hartzea beti, kate nagusian zenbat karbono dauden, bale? Kasu horretan 8, kasu honetan 5. Vale? Eta hori da, marraztuko dugun edo irudikatuko dugun lehenengo gauza. Vale, hemen 8 karbono. Momentuz, hidrogenorik gabe, lotura bikoitzi gabe, ezer, bale? 6, 7, eta 8. Vale, eta gero ja, azten gara pentsatzen, bale? Ia ber, karbono bakoitzean segongo den. Lehenengo zein izango da gure lehenengo karbonoa. Guk aukeratuko dugu eskerrekoa ala eskuinekoa. Bueno, normalean eskerrekoa, baina nahi duzuena. Vale, orduan, lehenengo karbono horretan zerbait daukagu, bai. Esaten digute daukagula. Hori zesan nahi du lotura bikoitza daukagula. Venga, pues hemen, vale? Gero, bigarren karbonoan zerbait daukagu, bai, propil bat. Hau da, 3 karbonoko erradikala. Vale? Pues gorantz, ala berantz, berdin txegu. Venga, berantz. Vale. 3 karbonoan butil bat. Bueno, pues aurrekoa berantz jarri dugunez, venga, pues hau gorantz. Hau butil bada, zenbat karbono, pues 4. Vale, eta ze gehiago esaten digute dagoela katean? 6 karbonoan ino, hau da, lotura hirukoitza. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 karbonoan lotura hirukoitza. Vale, eta behin guztia ja katean sartuta, pentsatzen dugu, kasu bakoitzean zenbat hidrogeno gehitu behar ditugun. Orduan, lehenengo karbonoan, 2 lotura daude, pues beste 2 hidrogeno. Bigarren karbonoan 4 lotura ditu ja. Vale, fijatzen bazarete, 2 lotura, 1 eta 3. Orduan, honen inguruan ja badaude 4 lotura. Ez dugu hidrogenorik behar. Urrengo 3. karbonoa 3 lotura, pues hidrogeno 1 behar dugu. Urrengoan, 2 hidrogeno, 2 hidrogeno. Hemen, berriro, karbono honek baditu 4 lotura. Orduan, ez dugu hidrogenorik behar eta urrengoa berdin. Vale? Eta amaitzeko, azkena, 3 hidrogeno bakarrik lotura 1 daukalako. Vale? Venga, eta beste adibidea, 3 dimetil pent bat inoa. Eta hemen sortzen da, gauza garrantzitsu bat oraindik aipatu ez duguna. Vale? Di aurrizkia badago, hau da dimetil, badaukagu edo dietil, dipropil, vale? Naiz eta karbono berean egon, karbono hori birritan errepikatu behar dugu. Hau da, di badaukagu, di aurrizkia badago, 2 zenbaki egon behar dira. Tri aurrizkia badaukagu, 3 zenbaki egon behar dira aurretik. Tetra aurrizkia badaukagu, 4 zenbaki egon behar dira aurretik. Vale? Non dagoen horietako bakoitza. Eta karbono berean baldin badaude, pues karbono horren zenbakia 2 aldiz. Vale? Baina gauza da, di badago, 2 zenbaki aurretik, hemen bezala, vale? Tri egongo balitz 3 zenbaki aurretik, vale? Orduan, kasu honetan berriro, kate nagusia 5 karbono. Pues 1, 2, 3, 4, eta 5. Vale? Eta orain, lehenengoan lotura hirukoitza. Vale, pues 1, 2, eta 3. Osatuko dugu hau, pizkaturrun, geratu zaigula. Vale. 3 karbonoan, bakarrik. Vale. Vale. 3 karbonoan, 1, hau esarre dugu ja eskerrekoa dela lehenengoa, pues bueno, 3ean 2 metil, vale? Pues 1 izango da gorantz eta bestea berantz, ez dago leku gehiagorik. Vale? Orduan, 2 dimetil zer da, pues 2 metilo, vale? Eta baukaguz beste zeo zer? Ez, pues nada, hidrogenoak. Vale? Eta honekin, listo. Ariketa eta lau baita ere ikusita.